arratsaldeko saioa ekingo diogu. Ez da itzen. Une honetan, Josetxo Mendiak hitz egingo du. Bai, aurkezpena euskeraz egingo du, baina rotulazioa ikusten baduzue, gazteleraz egongo da. Eta nik uste dut, Josetxo batez ere bertatik bertara ezagutzen du gaur egun Iruña Beleian gertatzen ari dena, zebera da, azken finean bisita gidatuen arduraduna. Bera arduratzen da honetaz, berak ematen ditu hilabete guztietan, hilabetero ematen du, taldetxo bat izaten du gehienetan, eta nik uste dut jakin-mina gehituz doala, arlo honetan, nik uste dut talde nahiko ugariak izaten ari zarela azken boladan, eta nik uste dut, sekulako ekarpena egiten duela batez ere, hau ezagutarazten. Nik uste dut, arazo nagusia hau dugula, ez? Osea, komunikazio eza gizarteko sektoreekin, ez? Eta nik uste dut, azken boladan gertatzen ari diren batez ere txikizioak eta, bertatik bertara ezagutzeko aukera izan du. Bai, atxaldeon, esan bezala, Iruña Beleian azken bolada honetan, eta ez azken bolada honetan bakarrik, behaldiko suntxiketa egiten nahi die, baina suntxiketa hauek eskadora erabiltzen moda hori Josebak aitatzen zona aspalditik datorre. Euskal Herriko Unibertsitatea 2010 urten Aztarnategiko kargu intzanen bere estrenoa behaldiko sarraskekin hasi zen. Eta Julio Núñez arkeologoak izendapen bat emateatio, ikustezue eskadora erabiliz, geroztik merkatuko zona bezala ezagutzen den hori nola industu zen. Metro eta erdiko sakonerea sartu, bertako estratok eta bertatzeren guztik aurretik eraman zituen, haik eta arlausa jo bitarte. Honen aurren, epaitegira jozan, eta ohikoa bihurtzen nahi den bezala, ordune epaitegitik jaso genduen erantzune izan zen, ez ziola arazorik, tierra de remozion delakoa, lehendabiziko 50 zentimetrok, industuziela eskadorakin eta ez besteik. Ikusten dezuenez, argazkitan garbi eta ikustea hori ez dela egie, eta gaur egun oraindik aztarnategi hartak baldin baziate, metro eta erdiko altuera baino gehiago duten hainbat lubaki ikusiko dituzue. Julio Núñez arkeologonek ez zuen aski izan 2010 urten itzunakin eta 2015 urten atzea bueltan eskadora sartu zen. Oraingo honetan beste toki gune garrantzitsu baten. Hain zuzen errestoien etxea bezala ezagutzen dugun hortan. Abendu partea izango zen eta lurment taldeak industu gabe utzitako zonan lur guztia altxauta topatu zuten elespuruk eta bisita gidatu baten. Honen aurren, epaitegitara jotzuten atzea bueltan eta erantzune guaingontan igual parregarri xamarragoa izan zen, erantzune izan zen ezala ez gertatzen belarra ereiteko lanak ziela. Ni arkeologoa ez naiz, baserritarra naiz, ofizioz. Eta esango izuet, abendun eta eskadorakin belarra ez dela sekula santan ereiten. Baina, esan duen bezala, eskadorakin aitzeko moda horre luzapena dauke eta jarraipena dauke gaur egun. Eta iazko urtea benetan tristea izan duzan, aztarnategin eta laugunez berdinetan benipen eskadora sartu zuten inungo erreparoi jarri gabe. Guaingo honetan arduradune jaetzan Euskal Herriko Unibertsitatea Julio Núñezen eskutik, oraingo honetan Quark enpresa da. Quark enpresa diputazioak sukontrauta dauken enpresa bat da, Iruña Beleiako aztarnategin indusketaz arduratzen dana. Bere buru egiten dona bertan, Leandro Sánchez izeneko gizon bat da. Esan dizuedan bezala, hainbat gune ezberdinetan sartu zoniaz eskadora gizon honek eta arresie sendotzeko aitzakirekin hor ikusten duzue. Trintxera bat lubaki bat zabaldu zon, 3 metro zabal eta metro eta erdiko sakonera dona. Aldamenen arresin aztarna die eta besterik ustezue zenolako sakoneran eta zenolako luzeran. Gutxienez 121 metrotan zehar horrelako lubaki bat zabaldu zuten eskabadorakin.
bate jaramonik egin gabe, bertan zio naiz. Jakine gainen zen, bai lurmenek eskadotako gatik, eta baita aurreti hori 1975 da elortza ituta gero, bazekiten arresiri atxekitutako hainbat egitura eta batzerela lehendi hori. Horiek gainekoa behintzat aurreti hori eman zuten. Baina horrekin aski ez, gure enpresa honek eta sobrare horrelako lubaki bat bertan agerin ustea nahiko itxusi edanez, konpontzeko haik eta astakeria handi guain zuten. Ikuste duzu hor eskadora nola da unibilita, lubakien altura hori kendu zuten haik eta beste zelaieko lurrekin bat egin arte. Horko guztik ere aurretio eramanez. Hau aldiz, aserako sarrera nagusiko gunea da, cuerpo de guardia edo esate diuneko hortan. Hemen ez dakit ze intentziokin ere, eskadora sartu zuten, behaldiko zuloa zaldu zuten, ia 2 metroko zuloa, sakoneran dona, eta gero atzea bueltan estali dute eta aurrera. Hau aldiz, zera dezue, San Juan monastegie. Behin Iruña Beleia bertan jendea bizitzen uzten dionetio, 6. mende ingumari hortan, bertan ez da ez egiten, haik eta 12. menden Caballeros de la Orden de Malta edo dielako monastegi bat osatze duten artean. San Juan monastegi da. Eta hau sobrare ikusgarri jarri nahi zuten, eta hemen ikuste dituzuen lanak 2 asteko bueltan egin zituzten. Excavación express ditzaio honei. Ikuste duzu zenolako zulokin dituen horre, haik eta harri jo bitarte, 2 metro eta erdi bate arretai jarri gabe. Hau aldiz, zera dezue. Ate txikie edo latinez izango litzakena poterna, arresin dau. Eta hemen ikuste dezuenez, 250 bat metro karratuko gune bat eskabatzen dute eskaladorakin ere. Hilabete bateko bueltan. Lubakik zabaltzen ditu, ez dakit, ikuste ezazuen, leheno esaten izuena, hau eraikutza baten arrastot die. Eta gero dare lubakik. 1, 2, 3, 4 eta 5. Oinarrizko nivela hemen baldin bada, eskabadorak hartzen zon, pala pasatzen zon, eta ondorenen, la mejor escuela de arqueología, detektor de metales delakoa pasatzen zuten. Ezer pipipi inezkeo hori atera eta atzea buelta eskadora beste lubaki bat zabaltzen zuen. Haik eta harrie jo bitarte berriz ere. Ondorenen hori konpondu inbardu sobrare gola ustea oso itxusi edanez eta berez hor inundik inoa agartzen ez dien egitura batzuk montatzen dituzte. Ikuste dituzte hor bi muro bezalako. Baina zertarako dio horiek gainetio botako duten lurre, lubakik estaltzeko lurre, eusgarri izateko eta kale baten itxurea emateko. Hor belarra eraiten da eta ez inzalez balue bezala gehatzen da asuntoa. Guzti honen aitzekie beraiena zan, arresie sendotu behartzutela. Eta hemen ikuste dezakezue zein dan beraientzako arresi sendotzearen ideia. Iruña Beleiako arresik kalkulatzaio 8 metro izango zitula eta guaindikane hainbat tokitan 6 metro altura hartzen dut baita 5 metroko zabaleroa. Beraiek sendotu dutena hau da. Hilaraok, hor esateten bezala txalet bate muron antza gehiago dauke sendotze batena baino, ze goiko guztie bate babestu geratzen da oraindik ere. Hoi da, izotzak, eurik eta gainantzeko guztik horiek eramate jungo die. Eta, bueno, hemen ere epaitegitara jo gendun, horretarako leheno itzen duen gorrotxategi eskertu behar dio informe arkeologiko bat egin izana, epailen aurren aurkezteko, baina orain honetan ere erantzune alamuzkoa izan zen. Azken batez, beraiek suposatzen zutela diputazioak ere bere txosten arkeologikoa izango zola eta diputazioak sekula santan ondaren kontra egingo ez donez, ez dola aintzat hartzen guk esandakoa. Hori da epaitegitatik jasotako erantzune. Aski ez, ia zindakokin eta aurten ere beraien teman jarraitzen do Quark enpresan.
Hemen ikuste duzuen argazki hau Pompeia Valentina izeneko etxeen barneko patioa da, patio peristilatu bat, osea, kolumnak eta zitunak ingurun, eta hemen Diputazioko restauratzaileek Lurmen enpresai esan zioten bezala, arlauso horiek, patioa osatzen duten arlauso horiek estalin behar die oso delikatu dielako. Sobrare sendotu indie arestikona eta guan ja agerin uste dituzte harta 4 urteko bueltan hori ere galdu egingo dugu. Hori da, eskerrik asko, eta hori da Iruña Beleian gertatzen ari dana. Bertatik berta ikusi nahi baldin badezue, eta batzu bakit ikusi dezuela, nik gonbidatzen zaituet, adidez datorren igandean ingo dugu bisitara, hau ikusteko ze bertatzen ari dan. Inork galdera ikin nahi baldin bado. Azkeneko ikusten restaurategia da, ziren konzerden burdinazko, aguazko pasabide batzuk esan dela. Hori ere kendu dira. Burdinezko? Bai, Pompeia Valentinian etxe hortan azkeneko argazkin erakutsi dizuedana, horre intzuten, alde, nik ez dakit zertarako induten, baina horra eskalazioa bukatzen zunen maia geotextil delakoa botatzen zu eta gainen harrie, nolabait ere hoi kontserbatzeko. Guzti hori altxatu dute, azken urte honetan, atzea gero murok gorago altxatu dituzte, metrobete gorago, berez lehen dio ja sendotutako egiturak, eta atzea buelta estalin dute. Hoi iten naitzen bitarten behar bada pasarela horiek endutatzen, baina ja atzea buelta jarri dituzte. Bai, gure esplikazioa, hau zergatik gertatzen ari da nolabaiteko esplikazioa eman bartzaio eta hori ja nire iritzi da turistifikazio prozesu bat baino ez dela. Indutena lehen dio sendutako murok metrobete gora hilo eta ikusgarri jarri, eta San Juan Monastegia ikusgarri jarri, eta bestei sarrera bat eman, ate txikiri, eta hori netzako da iristetan turistak zehoze ikustezala, ez belarra. Beste esplikazioik ez dauke. Izan duke, oin Quark enpresak egiten duela, lehen diputazioak eta bar, oso kerrezpanago eta Eliseo hemen dago konfirmatzeko, baina Quark enpresa jatorrian Agustin Azkaratek sortutakoa da. Ez dakit. Unibertsitateko katedratikoa, eta gero jakina inkompatibilidadeagatik eta bera ezin izango da horren jabea, baina Eliseo, ez hasi? Sí. Sí, sí. Sí, AUPA, bueno, luego lo mencionaré también a continuación, pero la empresa Quark podemos considerarla una de tantas, si me permiten el término, una spin-off de uno de los departamentos o áreas de la universidad, en este caso concreto el área de arqueología, pues para llegar a lo que sería el desempeño profesional que como propia institución se acoplan. Ya veo. Sí.